Euskadin badago berdintasunerako legea, berdintasunerako lege horretan kapitulo berezi bat emakumeen kontrako indarkeriari aurre emateko, eta horri esker 2005. Urtetik ba erantzuna ematen ari gare prebentzioan lanean gabiltza, eta zerbitzu desberdinak martxan jarri dira. Baina egia da, ba, egoera berrietara egokitu behar garela, ez da, hor dagoela lehen aipatu dodan biktimaren estatutuaren legea, Istanbuleko hitzarmena, adin txikikoek orain ere biktima zuzenak dira, indarkeriaren biktima zuzenak, eta bueno, behar hoiei egokitzeko, ba, gure helburua da, legean dagoen 7. Kapitulu hori ba garatzea eta hobetzea, ez? Eta zentzu horretan ba bagabiz lan bat egiten, ez da?